Astoa eta otsoa. Bazen behin, asto bat mendian lasai bazkatzen, otsoa berarengana hurbiltzen entzun zuenean. "Otsoa dator!" esan zuen bere baitarako. "Azkar pentsatu behar dut nondik ihes egin." Eta orduan, zerbait bururatu zitzaion. Bapatean, arantza bat gibeleko hanka batean sartu izan balu bezala itxura egin zuen, eta errenka hasi zen. Otsoa berarengana iritsi zenean esan zion. "Aizu, otsoa, begira zer gertatu zaidan. Arantza bat sartu zait sasien artean. Jan behar banauzu, hori egin aurretik, arantza ateratzen lagundu beharko zenidake. Bestela, eztarrian min egingo dizu eta itota hilko zara." Orduan, otsoa astoaren hankara hurbildu zen eta astoak esan zion. "Hurbil zaitez gehiago, edo ez duzu ondo ikusiko." Otsoa astoaren hankara gehiago gerturatu zen. Eta orduan, asko pentsatu gabe, astoak izugarrizko ostikoa eman zion. Hain handia izan zen, ezen otsoaren letaginak airera zabaldu baitziren. Animalia erabat minduta, handik iesi atera zen korrika batean. "Ai ama!" oiukatu zuen otsoak. "Hau gertatu zait, sendagile gisa aritu nahi izateagatik, harakina izanik."